Kaixo bogalari, Julen Arretana eta momentu honetan garagardo honen azalpen txiki bat egingo dizut. Laranja koloreko garagardoa da, apar zuria, oso karamelizatua eta oso freskagarria. Mingoztasun txikia du, zereal, malta gozo eta gari zapore biziaz. Erabiltzen den legamia Alemaniar Munich estilo tipikoa da. Maruri Jatabel elkartearen eta Neikerren arteko kolaborazioaren ondorioz lortu genduen 17. mendera arte Euskal Herrian zen gari autoktono bat berriro berreskuratzea. Horri esker, esan daiteke, Martzela Euskal Herrian eta mundu osoan dagoen gari bakarra dela, eta horregatik bere izena. Eskerrik asko boga Martzela aukeratzeagatik. Egin topa, egin boga.